Egunon. Hizkuntzen urtea da, bai? Eta hizkuntza kudeaketari buruz hitz egitera etorri gara gaur hona. Hasi baino lehen, galdera bat egingo dizuet, ados, prest. Zer ikusten duzu hemen? Familia. Aha. Bueno, eskarrak hori pentsatu duzun, eta ez mintegiko kideak ginenik, ze logo hor jarrita beldur ginen, ea hori pentsatuko duzun batematek. Familia bat, ez? Oiaskoa, oiarra, txitak. Horren atzean zerbait gehiago dago. Horren atzean dago, zuek hori ikusten dituz eta denak berdintxoak emate dute, baina zuek jakin gabe, hoien 123 juduak edo musulmanak dira. Eta gainontzeko 77 komila artean kristauak. Katalunian bada enpresa bat oioak ekoizten dituna, oioak hiltzen dituna, eta erabaki du hiltzeko era aldatzea, egokitzea, kultura edo erlijioen arabera. Nolabait esateko, politikarientzat edo gizartean jende askorentzat arazoa dena, beraiek negozio bihurtu dute. Negozio aukera bat bihurtu dute. Gizartean dagoen problematika bat, gizartean dagoen gizarte sektore batzuk dituzten berezitasun batzuk, beraiek negozio aukera bihurtu dute. Eta, ez pentsa Estatu Espainolean judu asko daudenik, 40.000 omen dira estatuan bizi diran judutarrak, eta 1,5 milioi inguru musulmanak. Eta are gehiago, ez da bakarrekan lortu dutela beraien beharrei erantzun, bezik eta gainera lortu dutena da, bezeroak perzibitzea erantzun horrek gainkoste bat duela, eta jendea prest egotea gehiago ordaintzeko. Orduan, juduek, oiasko horren truke, baina ziurtagiri bat daukan oiasko horren truke, 3,9 ordaintzen du, musulmanak 2,5, eta komila artean kristauak eta beste edo, kristauak beraiek erabiltzen dute lanean, nonbait, 1,9. Gurera ekarrita, gurean, Europan momentu honetan, Batasun Europearen 23 bat hizkuntza ofizial daude, 100 bat hizkuntza hitz egiten dira kontinentean. Euskal Herrian bertan, momentu honetan, azkeneko jardunaldi batean entzun genuen, 100 hizkuntza hitz egiten direla Euskal Herrian, munduan 6.000 hizkuntza inguru hitz egiten dira, eta jendeak daukan pertzepzioa da, hori guzti hori arazoa dela. Guk egin nahi dugun planteamentua da, egona dakarkeguna da, arazoiek negozio aukerak bihurtu daitezkela. Hor problematika bat dago, gainera aurrenko egunean David Crystali erantzun genion, urrengo egun urtetan hizkuntzen erdia desagertu ingo dela, batetik hori esaten zuen, baina bestetik oso datu deigarria egin zuen ere, eta zantzun euskera, guretzate minoritarioa izan daiteken hizkuntza hori ere, dela gehien hitz egiten diren hizkuntzen 110 arteko bat dela. Hizkuntza guztiak hartuta, gehien hitz egiten direnak 110 hori, hor kokatuta dagoela euskera. Horrela ikusi ezkero, pentsa dezakegu ez dela hain gutxi hitz egiten hizkuntza bat. Bueno, gatozen berriro harira. Hizkuntzen problematika dago. Hizkuntzen problematika enpresentzat gure ustez, enpresek eragina handia daukate horretan. Gaur egungo bilakaera, teknologiek edukiduten eragina eta politika ekonomikoek edukiduten eragina oso handia da. Eta horrek hizkuntzengan eragina badu. Momentu honetan, ehun ekonomia potenteenen artean 29 enpresak dira. Zate baterako, ez tekizuetako batematek Siemens telefono bat ote duen poltsikoan, Siemensek berrikuntza gastatzen duena da, Espainiak eta Portugalek, estatu osoek, gastatzen dutena baino gehiago, gastatzen duena beste. Nolabait esateko. Horrek esaten du, esan nahi du, enpresen eragina izugarria dela gizartean.
Enpresek lortu dute balio asko aldatzea gure gizartean. Hezkuntza bera ere, hezkuntza eredua ere, enpresen eraginez aldatzen ari da. FQM, zenbat ikastetxek dute gaur egun FQM sistema bat esate baterako, bai? Orduan, perspektiba horretatik planteatzen duguna da, bueno, enpresek badaukatela gai honekiko zerbait egitea, baina ez bakarrikan erantzukizunaren gatik, bezik eta enpresarentzat ere balio bat dela. Enpresek landu dezakete estrategia linguistikoa. Ez dugu esango, eta hau da igual hitzaldiaren klabe nagusiena edo, ez dugu esaten enpresa guztiek estrategia linguistiko bat garatu behar dutenik. Bai, enpresa bakoitzak merkatu eta produktu zehaz batzuk ditu eta horren arabera antolatu beharko du. Baina bai dioguna da, enpresa guztiek beraien estrategia antolatzen dutenean kontuen eduki behar dituztela hizkuntza irizpideak. Bai? Hori da, dakarkizu egun proposamena. Argi dago, irizpide linguistiko horiek bakarrik ez dutela bermatuko enpresaren arrakasta. Estrategia linguistiko egoki bat, jakina, eraman berruna baita ere da, berari lotuta da estrategia ekonomiko egoki bat ere. Orduan, uztarketa bat egon behar da. Bai? Baina gaur arte, askotan, bakarriken estrategia ekonomikoari erreparatzen zaio, estrategia produktu dena delakoari, guk proposatzen duguna da horri gehitzea estrategia linguistikoa edo behintzat irizpideak. Gaurko proposamenean hartu dugu Porterren eredua, Porterren estrategia eredua. Porterren estrategia ereduak planteatzen duena da enpresaren estrategiaren helburu nagusia dela emaitza hobeak beti etengabe hobetzen gero eta hobeak izango diren emaitzak lortzea. Bai? Eta horretarako hiru gako nagusi daudela. Bata dela sektorearen erakargarritasuna, bigarrena da negozio horretan enpresak edo produktu horrek daukan posizionamendua eta hirugarrena lehiatzeko abantaila. Hirugarren horrek hain zuzen ere posizionamenduan eragiten du. Bai? Guk gaurko hitzaldian proposatuko dizuguna da, aztertu nahi duguna da, hizkuntza kudeaketak nola eragin dezakeen hiru faktore horietan, bai? Eta lehenengo faktoretik hasiko gara. Hizkuntzen hizkuntzen sektorearen erakargarritasunetik. Sektore baten hazkunde aukerak egiten du sektore hori erakargarri edo ez. Baina egia esateko, kaso honetan, egonez kontrastatzen lagun batzukin, eta beraien iritziz, sektorearen erakargarritasuna ez da determinantea kontu honetan, bai? Azkenean sektorean, nolabait, produktuaren arabera, guk egiten dakigunaren arabera sartzen gara sektore batean edo ez. Enpresa batek ez du errez aldatzen sektorez. Eta hizkuntzak ez du determinatzen sektorea ez dara. Produktuak berak determinatzen du, bai? Baina egia da, sektore mailan badagoela hizkuntzaren perspektibatik nolabait eragiteko aukera, bai? Eta orain ikusiko dugu, 5 faktore daudelako sektorearen erakargarritasunean eragiten dutenak. Bata da, sartzeko mehatxuak, bestea ordezkoaren mehatxua, bestea hornitzailean negoziatzeko gaitasuna, bezeroen negoziatzeko gaitasuna eta laikideen arteko lehia. Sartzeko mehatxua eta ordezkoaren mehatxuaren inguruan badago gauza bat esate baterako dara sartzeko traba. Bai? Gobernu batek esate baterako ezar ditzake politika linguistiko batzuk non politika linguistikoak edo esate medioambientalak, hori ingurumen sektorean egiten diren gauzak dira, ezar ditzazke arau batzuk, izan daiteke kontsumitzaile lege bat, edo izan daiteke esate baterako lehiaketa publiko batean puntuazioan, hori gaur egun egiten da Estatu Espainolean egiten da, lehiaketa publiko batzutan, 20 puntu jasotzen dituzte ingurumeneko plana duten enpresek. Horrek nolabait traba bat egiten du. Gogoan dut, Bilbobusen lehiaketa publikoan hizkuntza irizpide bat izan zela. Horrek ez du oztopatu esate baterako Frantziako multinazional batek irabaztea Espainiako multinazional bati lehia horretan, bai? Baina hizkuntza izan daiteke traba bat. Esate baterako, IMH-ak berak, azkeneko makinak kontratatu dituenean saiatu da hizkuntza irizpidea betetzen. Hizkuntza irizpidea jartzen baldin baduzu, horrek argi dago errestu egiten duela Euskal Herri inguruko enpresek eskaintzea beraien makinak eta zaildu egiten du neurri batean Alemaniatik etorri daitezkeen makinak sartzea
hemen, bai? Da, bertakoen alde egiten duzun politika bat. Ordezkoen mehatxuari dagokionez, badakau adibide bat, gainera oso ezaguna dana, eta da Explorer eta Firefoxa, bai? Momentu honetan, Firefox navegatzaileak Explorerri merkatuaren 11% eskuratu du. Zergatik? Bueno, egia da, libre izateak eta doakoa izateak eragina handia daukala, Explorera ere doakoa da. Guk uste du badagoela beste faktore bat, eta da hizkuntzarena. Firefoxak ematen du, edozein hizkuntzatan, hizkuntza askotan erabiltzeko aukera, gure kasuan euskera, eta ez bakarrik hori baizik eta klik bakarrarekin. Firefoxak jaisten dugunean euskaraz jaitsi dezakegu. Aldiz Explorera gero adabakiaren bila joan behar dugu Eusko Jaurlaritzaren web horrira. OpenOfficearekin gauza bera gertatzen da, Microsoft Officearekin konparatuta esate baterako. Perspektiba hori, esate baterako da aurreratzen nahi naiz, produktu bat sortzen dugunean, kontuan edukitzea, gauza xume hori, bakarrik klik bakarrarekin lortu daitekeela, horrek lagundu egiten dio produktu horri, gure ustez. Hornitzaile eta bezeroen kasuan, egia esan, hornitzailea zaila da hornitzaile kritikoa izatea. Erresagoa da igual bezero hona izatea, eta bezeroa da, inzuzen ere, gainera, indarrik handiena daukana. Eta hori, hemen gauden guztioi ere, eragiten digun kontu bada. Eta hizkuntza irizpideak horretan nola, hizkuntzen kudeaketak horretan nola eragiten duen, adibide pare bat ditugu. Batetik, iaz argitaratu zen, Britainia Handian egindako ikerketa bat, elan uste dut duela izena, Europa mailan 2000 enpresei galdetu zitzaien, hizkuntza kudeaketarengatik, hizkuntza gaitasun ezarengatik, negozio aukeraren bat galdu ote zuten, eta erantzuna izan zen, 11% aitortzen zuen, azkeneko 3 urtetan 300.000 eurotik gorako negozio aukera galdu zituela, hizkuntza gaitasun nahikorik ez zuelako. Eta beste adibidea jarriko dizuet, igual aurre hartzen ari naiz, eta ez da igual oso Lukek kontatuko du gero, baina Bruselan kopuru hori 140 iristen da. Ikertu egin dute, eta hizkuntza gaitasun nahikorik ez izateagatik, nonbait 140 iristen da, galerak izan dituzten, aitortzen duten enpresak. Lehiakidei dagokionez, batzuetako batzuk segurazki dontzarete Sergio Monge entzuten, oso ikusi ez duzuenok, gomendatzen dizuet, sarean eske egiten dugunean ikustea, oso ona izan da, nahi bentsat asko gustatu zait, eta berak posizionamenduari eta diferentziatzeari eman dio garrantzia. Hizkuntza kudeaketak diferentziatzeko aukera ematen du lehiakideekiko, baina ez hori bakarrik. Badago beste aukera bat ere, eta da lehiakidea desorekatzeko. Demagun sektore bateko liderrak garela, eta guk aztertu dezakegu, eta jakin, guk ateratzen baldin badugu, produktu bat osagai linguistiko berri batzuekin, derrigortuko dezakegula lehiakideak ere hori egitera. Baina guk, posizio hegemonikoan gaudenez, gure kosteak, unidadeko esate baterako, segurazki beraienak baino txikiagoak izango dira. Orduan, ari gatzaizkio, lehiakideari desoreka bat sortzen ari gatzaizkio. Orduan, estrategia enpresarialetan ere baliagarri izan daitekeen elementu bat da. Aparte, gainera honi lotuta lehiakideen arteko lehiaren, kontuan izan behar dugu berriro ere, hizkuntza politikek, administrazioek esar ditzaketen hizkuntza politikek ere aldaketak sortzen dituztela sektorean, eta horrek gure posizioetan ere eragina eduki dezakela. Horregatik, defendatzen dugun planteamentua da egokitzapenaren onurak. Etengabe enpresak egoerari egokitzen joan behar dutela. Hori sektoreari dagokionean. Aurrera eginez, posizionamendua lehiatzeko abantaila, normalean hitz egiten dugu aurre hartzea dela, idea lehenago edukitzea, etorkizuna aurreikustea, eta azken boladan etengabe berrikuntzaz hitz egiten ari gara. Berrikuntzari dagokionez, aipatuko dizuet, berrikuntzan ere hizkuntza kudeaketak gure ustez eragina daukala. Batetik, berrikuntzan pertsonak klabeak direlako,
eta pertsonek bat egin behar dutelako erakundearekin, eta orduan erakundeak baita ere pertsonekin, da sentimendu hori sortu egin behar da, eta hizkuntzak horretan eragin eduki dezakelako, eta baita ere berrikuntza aniztasunean oinarrituta dagoelako. Uniformidadetikan berrikuntza gutxi ateratzen da. Denok berdin egingo bagenu, hortikan oso zaila da ezer berririk ateratzea. Batetik hori. Eta hizkuntza bakoitzak munduaren ikuskera bat du. Eta bi adibide jarriko dizkizuet. Ikasten ari naiz, berriro ere, ez dakit gaztetzeko edo gazteagotzeko, eta lehengoan liburu batean agertu zitzaidan, kenketa eragiketaren inguruko, kenketa kontzeptuaren ze ibilbide izan duen, ez? Grezian, kenketari buruz pentsatu zutenean, aditz bat erabili zuten hori, kontzeptu horri izen bat jartzeko. Gaizki goratzen ez badut, txuleta biratuta, apairesis, edo lako zerbait. Azkenean, aditz hori izan, eskultore batek harriari, edo egurrari, kentzea, zatia kentzea, aditz hori erabili zuten kenketari ere deitzeko. Karo, ze gertatzen da? Eskultore batek ez duela inoiz material guztiak kenduko, beti geratzen da zerbait. Utxunea, ez da oteizak ere, ez zuen erabateko utxunea sortzen, bai? Hori ez zinda sartu eskultore baten pentsamenduan. Beraz, aditz hori matematiketara ekarreta, kenketara ekarreta, ezinezkoa da zeroa pentsatzea. Grekoek ezin zuten pentsatu zeroan. Aldiz, Txinan, beste kontzeptu bat erabiltzen zuten, eta da bi indarren arteko lehia. Bi indarren arteko lehia ematen denean, biak orekatuak baldin badira, eman daiteke elkar suntzitzea. Zeroa posible da. Inkluso eman daiteke zenbaki negatiboa, bigarrenak indar gehiago daukala adierazteko. Orduan, segun ze aditza erabili duzun kontzeptzio horretarako, kontzeptu horren garapenak erabateko aldea du. Eta beste adibidea jarriko dizuet, gainera, lehengoan nerekin hitzaldian, Asiskurmenetan hitzaldian egon zen pertsona bat ikusten dut, Asiskurmenetako ostiralean oi hartzunen adibide bat botasun. Eta da, ginkana lehiaketa bat antolatu ezkero, euskal hiztun bat eta espainol hiztun baten artean euskaldunak irabaziko lukela beti. Eta irabaziko du arrazoi batengatik, eta da, erlatibo esaldiengatik. Horren beste madarikatzen ditugun erlatibozko esaldi horiek lagunduko ligukete. Ze, emango baligute guri euskerazkoa eta berari gaztelaniakoa, gu hasiko ginateke, guri esango ligukete, zazpigarren pisuan, eta ja hasiko ginateke ibiltzen, zazpigarren pisuan dagoen ezkerreko bigarren armairuan, bosgarren apalean dagoen liburu hartu. Makrotik mikrora. Gaztelaniaz berriz, esango ligukete, tienes que coger el libro, ¿qué libro? Que está en la quinta balda ¿de dónde? Del tercer armario, ¿qué armario? Del segundo piso, ez dakit nola esan duena euskeraz, bai? Beraz, hori guzti hori, informazio hori guzti hori, barneatu arte ez litzateke hemendik abiatuko, eta horretarako ja, 30 segunduko aldea atarako liak euskaldunak, eta berak irabaziko luke. Orduan, hizkuntzak badauka berrikuntzan ere bere eragina. Aurrera eginez, abantaien inguruan eskematxo bat prestatu dugu beste eredu batzuetatikan nolait hizkuntzetara ekarrita. Bi gauza eduki behar dira kontutan. Batetikan gizarteak edo bezeroak inguruak ze betekizun eta ze behar dituen, eta bestetik guk ze gaitasun ditugun. Guk ditugun gaitasunen arabera eta merkatuan o inguruan ze behar dauden horren arabera egin dezakegu kuadro bat eta ikus dezakegu zeintzuk diren balizko edo benetazko abantaiak eta desabantaiak, eta gure estrategia, gure egoeraren kokapena nolabait egin dezakegu. Eta horren arabera, gure estrategia garatzen lagunduko liguke. Posizionamendua, azkenean, dirutara ekartzen da. Orduan, galera eta irabazien kontura ekartzen da. Galera eta irabazien kontua da formula bat. P kenka bider NB. Alegia, prezioa, kenkostea, bider negozio volumena. Gure ustez, badago hor ere, 3 elementu horietan, bai prezioan, bai kostean, eta negozio volumenean eragiterik hizkuntza kudeaketaren bitartez. Lehenengo eratorrita, eta nire... Eta igual gure argumentazioari kalte eginez, hasiko naiz. Lehenik eta behin,
eraginkorrago izateko edo kosteak murrizteko klabe bat, eta da aurre hartzea. Osa, ez itxain arazoa sortu arte. Arazo bat konpontzea batzutan ezinezkoa izaten da, eta egiteko aukera egongo balitz ere garestiagoa da, askoz ez. Zenbat arinago egin, hobeto. Badago beste klabe bat, eta da, bai? 5 minutu geratzen dira esate jate, eta pixkat askartu inberko dugu. Kontua da, ingurumenarekin egin den bezala, lortu behar dugu, enpresek bere egitea gizartean eragiten dituzten kosteak. Alega, gaur egun, enpresa batek duen jardunaren arabera, koste batzuk eragiten dizkio gizarteari, baina ez ditu berak asumitzen. Adibide bat. Hezkuntzak zenbat gastatzen du urtean, formazioa euskara ematen gure gazteei. Zenbat ingeniero euskaldun ateratzen dira, Mondragon Unibertsitatetik, eta beste hainbat lekuetatik, formazio oso euskaraz egin dutenak eta lantokira iritsi eta gaztelaniaz lan egitera derrigortuta daudenak. Horrek, enpresari eragiten dion kostearekin, ze azkenean berriro egokitu egin behar du errealitate horretara pertsona hori. Eta horrek koste bat eragiten, azkenean xautu egiten da diru bat, horrek koste bat eragiten du, koste hori nolabait barneratu edo intoriorizatu egin behar du. Horretarako, administrazioek eta iritzia sortzaileek hortan eragin beharra daukate eta daukagu. Eta gero bigarren gauza bat, eta da, koste hori ezin dela zeharkakoa izan. Koste hori nolabait jarduerari lotu behar zaiola. Gaur egun, oraindik ere aurrekontu askotan, euskara da partida aparteko bat. Hori ekarri behar dugu, jarduera horrek, baldin bada makinaren produkzioan, baldin bada zerbitzuen produkzioan, horra ekarri behar dira kosteak eta onurak. Horrek ekartzen saiatu behar dugu. Nik momentu honetan ez dakat erantzuna, horretara jo behar dugula diote adituek, ze bestela, hori lortzen baldin badugu, enpresek orduan bai egongo direla motibatuago, pentsatzeko, zer egin dezaket nik koste hauek murrizteko, niretzat kostea direnak eta gizartearentzat ere kosteak direnak. Zer egin dezaket praktika hobeak garatzeko. Eta horri lotuta badago ideia bat, horrek ekarriko du, eta horregatik esaten nuen, teiatuariak botatzen nintzaiola, kosteak, enpresaren kosteak aurrera gora egingo dutela hasiera batean. Baina esateaterako horrek ekarrezaken posizionamenduak, ekarrezake merkatu kota igotzea, eta unitate gehiago salduta dirua berreskuratzea. Ikuspegi hori ere kontuan eduki behar da. Segin dut atzera. Eraginkortasunari dagokionez, lau ideia harin. Bat, gogoratu, iaz aire industrialek esan zuena hemen, Kataluniako enpresa bat. Beraientzat, hizkuntza kudeaketaren kostea zen 0. Beraiek, besterik gabe, erabaki bat hartu zuten, katalanez lan egin egin zutela, bezeroari bere hizkuntzan, eta orduan, hortikan aurrera hartzen zituzten erabaki guztiak horren araberakoak ziren. Kontratazioa, gaitasun inglesa, gaztelania eta katalanez dakien persona. Telefonoa erosi behar dugu, nork eskaintzen digu katalanez hitz egiteko aukera. Punto. Beraiek ez zuten gain kostetzat bizi. Hori da bat. Bi, fabrikazio kostuak murriztu. Alegia, produktua edo zerbitzua diseinatzen ari garenean ordun barneratu, ordun pentsatu, momentu honetan eta etorkizunean ze osagai linguistiko izango dituen. Esate baterako, atzo aipatu zidaten, omen dago proiektu bat, editorial batena, elkartu dira lau herrialde diferentetako editorialak ipuinak egiteko. Ipuin horiek inprimatzen dira lau kapatan. Azkeneko kapa da hizkuntza. Beraz, lehenengo 3 kapak guztientzat berdina dira. Eta gero bakoitzak asumitzen du bakarrekan laugarren kaparena. GPS-etarako mapak, gauza bera, kapak funtzionatzen dute, orduan hori dana aurrikus daiteke. Zergatik ez du aurrikusi behar Renaultak, hemendik 15 urte barru, atarako duen kotxe horrek eukitzea software bat ahotsarekin, eta hori edozein hizkuntzatara oso errez kargatu ahal izatea. Hori egin daitekeen gauza bada gaur egun, bai? Gaitasunak lortzeko kostuak murriztu. Egia da hizkuntza bat ikastea oso garestia dela. Lehenguan egon ginen kalkulu batak egiten da, 40.000 eurotik gora ateratzen zitzaigun lasai arraio. Hori oso garestia da. Zer egin dezakegu? Badago aukera bat, eta da, gaitasun horiek zertan izan behar dute horraino garatuak.
ulermena nahikoa izan daiteke kasu askotan. Ulermenak, gure kasuan esate baterako, bi hizkuntzak ulertzeko gai izateak ahalbideratzen du gainontzekoek nahi duten hizkuntzan hitz egin ahal izatea. Horretarako, ari gara kostea erdira jaisten. Hori da bat. Eta badago beste modu bat kostea zero izateko, edo oso, eta da, kontratazio politikan. Irizpide hori edukitzea. Zuk kontratatzen duzunean persona bat, gaitasun horiek dituenak, eta gaur egun Euskal Herrian badago jendea horretarako gai dena. Itzulpenak gaitasun minimoa, ulermen gaitasun minimoa lortu baldin badugu, erakundearen barruko itzulpenen kopurua murriztu egiten da. Eta parte badaude beste herramienta batzuk, Wordfasta edo, itzulpen memoria kudeatzeko aukera ematen dutenak. Eta kostuak saiheztu eta prebentzio kostuak murriztu. Kostuak saihestea hitz egiten dugunean, azkenean, kalidade kostuak erreparatzen baldin baditugu, segun eta noiz ematen den arazoa, orduan eta koste handiagoa da. Gurean gaur egun auzitara oso jende, ez dago auzirik hizkuntzaren kontuaren inguruan, baina esate baterako bai daudela irudiari kaltea eragiten dioten gauzak, bai? Eta horrek badaka koste bat, gainera momentu honetan internetarekin eta oso erresa da egindako kalte horien berri jasotzea beste persona batzuk eta boikotak errez asko antolatzen dira gaur egun, bai? Orduan, kosterik txikienak beti ere da diseinotikan, bai? Baina bestela prebentzioan dakagu. Eta prebentzioa zer da? Azkenean, hitz egiten ari gara, hizkuntza kudeatzeko sistemak edo olako sistema batzuk martxan jartzea, kalidadeko sistemekin integratzea, eta horren bitartez ezagutza hori berehala zabaltzen da, erakundeak berak onartzen duelako. Hemen dakazue, batematek nahi baldin badu, iazko hitzaldian horri buruz hitz egin genuen. Prezioak igo, labur. Zero, ordua da. Medio zer da, ordu erdia pasatu dela? Edo 20 minutuak pasatu dira. Ordu erdia, ja? Vale. Prezioak igo, teorian irudi hona daukan enpresa batek aukera dauka prezioak igotzeko. Bai? Eta merkatuak hori badaude ikerketa batzuk, eta esate baterako, hori, bezeroa presto egon behar du hori ordaintzeko, eta informazio sinesgarria eman behar zaio, eta pizkat Sergio Monjek esan duenaren aritikan. Negozio volumenean nola eragin? Bezeroa leialtasuna lantzeko aukera batzuk badaude, merkatu kuotak esate baterako nik entzuna dukat, Robert hemen dago, bai Euskara Ziurtagiriaren eraginez, eroski bidaiakek bere merkatu kuota Donostialdean edo gora egin ote zuen, edo bentsat percepzio hori dagoela. Merkatu berrietan sartzeko, esate bateko Instituto Cervantes, British Council, olako herramientak erabiltzen dira hizkuntzaren bitartez, esate bateko Instituto Cervantes, Brasilean Espainiako enpresak ere sartzeko. Bai? Berehala bukatuko dut. Iraunkorra eta jasangarria, besterik gabe. Bentaja, iraunkorra izan beharko luke, gertatzen oso zaila dela, bentaja iraunkorra izatea, bai? Eta gero badago beste kontzeptu bat, da jasangarria izatea. Gaur egun bentaja ekonomiko askok ez dira jasangarriak gizartearen zateo, bintzat deuseztatzaileak dira. Lehen esan dudan bezala, hizkuntzen 50% desagertzen ari da. Orduan, linguistikoki jasangarria izatea bermatu beharko genuke. Hemen adibide bat, eta besterik gabe gauza bat, eta da, Euskal Herriko enpresetan askotan zuhaitzataz hitz egiten da. Sustraituta egon behar duela zuhaitza. Negozio berriak irekitzen dira adarrekin, baina sustraiak errotuta egon behar dutela. Gure kontzeptua da beste hau. Zuhaitzak adarretan ere sustraiak, erroak botatzen ditu. Gure enpresek dauden lekuan daudela ere lanean, bertara errotu behar dira eta bertako hizkuntza eta kulturekiko zuzen jokatu behar dute, ez bakarrikan gurearekiko. Eta besterik gabe, labur bilduz, hori ikusten duzu argazkenetan, zein den ekonomiaren eragina munduan, bai? Argitxo egin bitartez ikusten dugu, eta besterik gabe gogoratu, gure helburua ez dela enpresa guztiek estrategia linguistiko bat garatzea, baizik eta enpresek estrategia bat garatzen zehazten dutenean, hizkuntza irizpideak ere kontuan edukitzea. Hori da gaur esan nahi genizuena, badakigu horrek arazoak ekarriko dituela, aldagai bat gehiago da,
konplikatu egingo du enpresen kudeaketa, baina aldi berean aukera berriak irekiko ditu eta hortikan bentajak lor daitezke. Eskerrik asko.